Epa, Joseba, eguardion, Jon naiz, eta hemen Lorregi auzoan gare, Arrasate, Oñati eta Bergara bitartean, eta aurkeztuko dizue taberna berezi bat, dala, Sanprubusa. Sanprubusa hasteko da autobus bat, baina ez da autobus normal bat, hau kafeterin da, food truck handi bat izango genuke. Fai baten aurreko auzo alkateakin aukin nauen, eta gauza izen zen, komuna falta iteziala hemen gune honetan. Eta nik esan, komuna bai, baina kafeteri bat be oso ondo jungo zan hor. Gaude 3 herrin tartean, eta autobus geltoki baten onduan. Eta hemen, egunero autobusak pasatzen dira 200 autobusetik gora. Batzuk dihoazte Bilbora, beste batzuk Gasteizera, beste batzuk Donostira. Eta gero hemen bailaran, bueltaka dabitzen urbanoak ere hemen gelditzen dira, bai. Eta hola hasi zen ideia, eta jaurrengo egunean hasi nintzen autobusa begira. Autobusa prestatzeko prozesua, luze samarra izen zen, 2 urte azkenean eraman zituen. Itea bastante askarri nauen taberna 2 urtea, baina gero papeleo asuntoa oso luze zukun zen. Eta resultatu hau izen da. Guk eskaintzen duguna da zerbait jateko, pintxoak beroak, bolleria, kafea, zerbeza, ardoa. Dauku danetik pixkat, baina ez daukuna bariedade bat. Adibidez ardoa dauku marka bakarra, zerbeza baita. Eta, ez dauku leku asko gauza asko ukitzeko, baina daukagune alegintzen ga ona ukitzen. Adibidez, Zubilagatik ondoko auzo batetik hartzen dugu ogia, bolleria, ogizunetik. Astebukaeratan auzoko baserriko ogia ukitzen dugu. Eta alegintzen ga, alik eta gertuen dirua usten. Barruan dauku lekutxo bat egoteko, kanpuan dauku terrazatxo bat bebai, eta gero dauku gurutze gorriak lagatzen duzku bertan maila jartzen euren estalpean, oso egualdi txarra dagoen erako bai. Argindarra autonomoa garela esan daike, gehiengoan, plaka solarrak dauzku, eta gero gauza asko gazakin ibiltzen ga. Auto hornikuntza egiteko. Egunero mugitzen dugu autobusa, ekarri eta eraman, eta dana lotuta dauku ez erortzen. Artean erortzen dira gauzak, ahaztu iten dialako gauza asko, baina, epokan araberako gauzak iten ditugu. Adibidez, aurreko astean gaztainak erreak eman genituen, ondoko baserriko batek egin zituen, da hemen danai eman genien. Gero kontzertu bat egin genuen. Aurreko urtean adibidez inbitatu zigueten kontzertu batzutara Bergaran. Horra lehin du ginen bebai, zerbitzu bat ematen, eta barra bat egin genuen bebai bertan edariak eta emateko, eta oso gustora onginen zerbitzu horrekin bai. Olentzerona egiten dugu, auzotar batek ekartzen dago astoa karroakin, da olentzero, eta danetik alegintzen ga pixkat bizi apur bat ematen. Eta bezero bati okurritu zakon, liburu pila bat Euskal Etxean sobra, eta honek harri zigun da. Jendea harritu izan, baina, jendeak hartzen dau liburua, eta gero igual beste batek hartzen dau, eta beti da liburu batzuk hartzeko hemen. Bikotea eta biok eramaten dugu autobusan gestioa hori, aukera ematen dau jende pila batekin egoteko, jende pila bat ezagutzeko, eta alderdi honena nik hori izango dela. Beno, ezautu duzue gure proiektu berezi hau, eta nahi duzuenerako hemen dago, Elorregi aukuzoko Sanprubusa. Venga, eskerrik asko!